lagun batekin beste bizitza behar nula, nik ez nintzela Bidasonen biziko, nia sentitzen nintzen behar nintzela erraiki beste bizitza behar nula, eta lagun batekin apartamendu bat hartu ginuen Baionan, eta Baiona bizitza joan nintzen, ordeon nitu nik 19 urte. Eta 19 urterekin Baionan hasi ginen, eta ordeon nik Euskara egiten nuen, baina hartu nintzen fonetikoki bakarrik ikasita naukala Euskara. Eta ordeon lehen gauza egin nuna alfabetatzen izan nintzen ekan, Baionan. Alfabetatzen hasi nintzen, eta hor ezagutu nuen jendea, hasi ginen Baionako ostatutan joaten, eta hor alimaliko jendea ibiltzen zen ostatuz ostatu, hor bazen gazteanitz eta euskaldunanitz, bi aldetakoak, hemengo euskara egiten zuten hango euskara, eta hor alimaliko mugimendua ez, hor eta gu gaztea ginen, festa joaten ginen, eta ordean ezagutu ginitun euskal militanteak ieslariak, hor ibiltzen zirenak Baionan.